Euneko 0,7 azida bataz beste langabezia tasa Euskal Herrian, aurtengo lehen iruilekoan. Datu ezkorrak, gaindegiak eta Espainiako Estatistika Institutuak plazaratu dituzte. Gaindegiaren arabera, berreun eta hogeita amazazpi mila, berreun eta berrogeita iru langabe daude Euskal Herrian. Aldiz, Espainiako lan ministerioak, berreun eta hogeita amaboz mila, zortziun eta hogeita zazpi zenbatu ditu ego Euskal Herrian. Nafarroan hasi da gehien langabeko burua. Bos mila lareun behar ginek galdu dute lana urtariletik martxora bitartean. Bizkaian eta gipuzkoan, 2000 langabe gehiago zeuden herrialde bakoitzean eta ibarraldean goranzko joeran jarraitzen du langabe ziatasak. Araba da, lurralde bakarra langabe gutxiago dituena. mila lareun pertsona gehiago ari dira lanean. 2000 eta azken hiru hilabeteetan izandako datuekin alderatuta, 2000 eta lehen iru hilekoan, 6.000 irureun langile inguruk galdu dute lanpostua.